Bueno, Iturgitxe parke berri hau aurkeztea etorri gara gaur, ja hor amaituta dago, 180.000 eurotako inbertsioa jarri dugu hemen, eta azpimarratu nahi duana da, nolabait parkea berriztu indugula guztiz, eta parke honetan nolabait plasmatu indugula gure udal talde gobernutik bultzatzen ari garen parke eta gune publikoen filosofia. Nahi dugu parkea guztientzako izatea, eta alde horretatik 4 gune ezberdin bereiztu dira adin ezberdinetako umeak erabiltzeko, eta gero bestaletik hemen kantxa, saskibaloiezko kantxa berri bat jarri da nolabait gazteentzako ere erantzun egoki bat emateko. Gure filosofia oso garbia da, uste dugu gune publiko honetan ere hauetan gazteei ere erantzun bat emateko gunea egon behar dela. Uste dugu erantzun hori gure auzotan egon behar dela eta kanpoan beste batzuk proposatzen duten moduan, eta filosofia honekin jarraituko dugu. Jarri ditugu ja kantxak kanastak ere Txurrukako kaian, jarri ditugu horrelako ekipamento deportiboak edo kirolaren inguruan antolatutakoak Gobelaurreko parke horretan. Andramanin ere, Puerto Orduña eta Gunbe kaleko tarte horretan dagoen parkean ere jarri dugu beste kanantza bat eta jarraituko dugu. Uste dugu beharrezkoa dela eta gazteak eskatzen dutela horrelako ekipamentoak eta jarraituko dugu horretan lan egiten.